guztioi, unibertsitatea dugu edozein herritarren zutaberik garrantzitsuenetariko bat, etorkizuneko belaunaldi askoren hezkuntza arduratzen dena, etorkizuneko jendartea formatzen duena. Beraz, unibertsitatea herriaren eta herritarren beharrei erantzuteko erabili behar da. Herritarren euskalduntzeari erantzuteko, justizia soziala lortzeko, ingurumenarekiko begirunea izango duen lurralde antolaketa bat bultzatzeko, jendarte eredu patriarkala irauli eta parekidetasuna lortzeko, hezkuntza jendarte eraldaketarako agente aktibo bilakatzeko, herriaren egituraketa soziopolitikoan laguntzeko eta hortzak gabiltza. Egungo unibertsitatea irauli eta oinarritik erraietatik herri bat eraikitzeko. Klase, fakultate, herri eta jendarte honek behar duen unibertsitate eredua sortzen ari gara. Herritarra, nazionala eta euskalduna. Eta arabatakada borroka honen bozgoragailua da. Horregatik, horren oipatuko dugu. Euskal Herriak Euskal Unibertsitatea. Aurtengoan, arabatakada jaialdiaren bederatzean edizioa ospatuko dugu maiatzaren 11ean, ostiralez, Mendizabalako landetan. Dakituenez, jaialdia aldatzen joan da. Lehen urteetan, kampuseko esparruan jaialdi xume bat antolatzen genuen, eta azken lau edizioak berriz Mendizabalako landetan ospatu ditugu. Apurka, jaialdia kualitatibo zein kuantitatiboki handitu da, eta Euskal Herriko txoko ezberdinetako jendea hurbilaraztea lortu dugu. Modu honetan, ekimen honek espero baino reakzio handiagoa hartu du. Honi aurre egiteko neurri ezberdinak hartu ditugu urterik urte. Eskaintza zabalduz eta jaialdia bere osotasunean hobetu nahian. Aurtengo egitaragoan ondorengoa izango da. 10 herrietan, kampuseko ikasleen arteko olimpiadak izango dira kampusean bertan. Ostean, Mendizabalara kalen dira. Ordu 2etan herri bazkaria. 4etan bertso. 5etatik aurrera kontzertuak izango dira. Maketa lehiaketako irabaztea, gose, esian, betagarri, kaotiko, sukarra eta gaupasa tximeneta erromeriarekin. Ekitaldia berriz 9etan izango da. Jaialdiaren ospatzea eta hurbildu da informazio zehatzagoa zabalduko dugu kartel eta bestelako prentsa oharren bidez, eta nahi duena www.arabatakada.org web orria ere bisita dezake informazio gehiago eskuratuko. Besterik gabe, behi egiten diogu Gasteizko eta Euskal Herriko hezkuntza komunitateari Arabatakadara